Igande hontan ospatu da aire zabaleko pintura lehiaketa gure herriko Alde Zaharrean. Urtero bezala, artezaleak erakundea izan da txapelketa hau antolatzeaz arduratu dena eta dagoenekoz 46. edizioa bete du. Horren barne, Julian Ugarte oroimenezkoaren 12. edizioa. Eguraldiarekin kezka nabarmena zuten antolatzaileek ikusiaz, ez zegoela oso eguraldi ona kalean margotzen ibili ahal izateko, baina azkenean 31 parte hartzaile hurbildu ziren Zarautza, Euskal Herriko hainbat bazterretatik gure txoko politenak margotzeko asmoarekin. Pintura azkarra lehiaketa deitzen zaio, zeren ordu gutxi batutan, hasi eta amaitu egin behar izaten dute lana. Aurtengoan gaia Alde Zaharra zuten, beraz gehiegi urrutiratu gabe denak ikusteko aukera izan zuten pintura zale edonork. Azkenean, maila ona egon zela aditzea eman zuten epaimaikideek eta euren erabakia honako hau izan zen. Irabazlea Eneko Arruza izan da Lekeitiarra, berak jaso zuen trofeoa eta 1.100 eurotako saria. Bigarrena Julio Gomez izan genuen, hau ere Bizkaitarra, Leioatik zetorkiguna, berak 800 euroko saria jaso zuen, eta hirugarren postuan zailkatu zena berriz Nafarroatik etorritako emakumezkoa, Inez Urra, berak 500 eurotako saria jaso zuen. Gaztetxoentzat ere sari bereziak antolatzen dira, baina agian eguraldiaren ondorioz neskamutilak ez ziren animatu margotzera eta beraz saririk gabe geratu ziren partaidetzarik etzelako izan. Goiz osoan zehar beraz herriko Alde Zaharreko txokoak margotzen aritu ziren eta gure kamarak une hori jaso zuen. Gogora dezagun.